Aspaldi honetan ardo upategiek sekulako miresmena sortu dute gure artean eta irudimena aske utziz gero sekulako estenatokia ere badira kritika soziala egiteko eleberri beltzak eskatzen duen bezala. Bai, upategietan kokatu dut nire bigarren eleberri hau, batetik zuk esan bezala kritika sozialerako ematen duelako, baina bestetik maaztien baretasun eta isiltasun horretan iruditzen zitzaidalako egon zitekela historio beltz bat ezkutatuta. Itzulpengintza eta interpretazioa ikasi, baita turismoa ere bidaiatzea duzu gustuko, euskara irakasle lanetan zabiltza. Detektibe izateko profila ederra, ez da? Bai, eta bueno, ikasketez gaina aipatu ez dituzun 11 lanbide ere probatutakoa naiz, beraz, bai, izan zitekeen. Literatur sariak ez zaizkizu arrotz, bai 33 ezkil, eta baita hau ere bi sari irabazitakoen ondorio dira. Bai, lehenengoa nik uste falta nuen bultzada izan zela, ez? Neure burua ba, idazle gisa errekonozitu eta eleberri gura hasi eta bukatzeko. Eta bigarrengoa ere nolabait halako zerbait izan zen, ez? Falta nuen bultzada hura hasita nituen hainbat proiektuetatik bat behintzat bukatzeko eta, bueno, justutukatu zen eleberri beltzaren beka hori eta hori zen une hartan esku hartan nuena eta gustura asko hartu nuena. Loiolako santutegiaren eremuan gaude, eta bai zuk eta bai zeure gonbidatuak lotura estua duzute leku honekin. Bai, biok ere gertu bizi gara bertatik, ibaiaren alde batean eta bestean, baina bera urte askoan hemen lana egina da, Loiolako herri irratian, eta nire ama ere bai, beraz ordu asko pasean naiz neu ere santutegiko soto horietan. Eta nor da, zeure gonbidatua? Laxar Azkunea, neurosa. Baina zergatik zeuden berarekin hain tematuta, festa utzi eta bere bila etortzeraino. Pausorik moteldu gabe, ezkerrera begiratu zuen, autora. Zure bigarren eleberri honetan, baserri girotik Ardandegikora egin duzu salto, Nafarroako Biana herriko ardo upategi batetara. Hala zen ere hasierako proiektuan? Bai, hasieratik hori garbi neukan, maaztietan kokatu nahi nuela. Lehen aipatu bezala, maaztietako gelditasun eta bake horretan historio beltz bat ezkuta zitekeela pentsatzen nuen. Baina Biana ez zegoen nire hasierako proiektuan herri gisa behintzat, ez? Hori geroxeago etorri zen. Joana Baskonzelosek Guggenheimen eskainitako erakusketa baten ondorioz, antxe kokatzen da hain zuzen eleberriaren hasiera, eta bazenan Bianako bihotza izeneko halako instalazio bat, eta Portugalgo Biana, gure Euskal Herriko Bianarekin lotu nuen, eta bueno, hortxe hasi nintzen pixkatarakatzen, eta ikusi nuen Bianan ere makina bat soto bazela upategi ez gain, eta bueno, oharkabean banuen jada nire bigarren eleberrirako kokapena. Ardu izen arremazteak dira ardo upategiaren jabeak, emazteari gurasoen gandik zetorkion familia negozioa da, eta esan daiteke liburu honetan emakumezkoak direla pisu handiena dutenak pertsonaien artean. Bai, kasu honetan bueno, familia gandik zetorkio, baina gero nolabait senarra egin zen, ez? Garai hartako bidei edo jarraituz enpresaren burutza senarrak hartu zuen, baina egia da gizonek bigarren mailako protagonismoa dutela eleberrian eta emakumei eman nahi niela pisua, hori hasiera-hasieratik garbi nuen. Ze bueno, 33 ezkilen itzala edo nolabait oihartzuna neukan buruan, han protagonista gizonezko bat jarri nuen hasiera batean, nire lehenengo eleberria izanik pixkat banatu nahi nituen Miren idazlea eta protagonista. Nahasteko beldur hori baneukan eta gizonezko hartu nuen orduan protagonista, baina novela idatzi ahala emakumea joan zen bere ahotsa eskatu nahian bezala, Carmen. Eta bigarrengo honetan beraz autua nahi eta egin nuen emakumezkoak jartzea novelaren zentroan, azaldu nahi nituen horiek
iruditzen zitzaidan ahots autentikoagoz edo neure ahotsarengandik gertuago aurkituko zirelakoan. Eleberri honetan ama alaben arteko talka nabarmena da eta zentzu horretan amaren bihozgabetasuna nabaritzen da. Bai, Nora protagonista asko sufritutakoa da, batetik bere homosexualtasun hori etxean onartu ez dutelako, bere herrian oso arrotz sentitzen delako eta gurasoengandik jaso beharko lukeen babes hori jaso ez duelako, ez? Eta oso kritikatua eta etxean bertan ere lekuz kanpo sentitu dena izan da. Hiru denbora lerrotan dago eraikia kontakizuna, hiru garai ezberdin direlako eta pertsonaiak ere lotura dute garai horiekin. Bai, 2009, 2019 eta 1989an egituratzen da. Lehen aipatu bezala guztietan ere emakumeak protagonista, guztiak ere ia denak ez, batzuk bidean galtzen direlako, baina ia guztiak ere garai guztietan agertzen dira. Baina protagonismo desberdina hartuz eta guztiak lotuko dituen aria Nora izango da Upategiko alaba. Bai, eta bera da ia protagonista nagusia, baina esango genuke besteek ematen diotela indar hori. Bai, hor dago beti ere Nora, baina agian itzalean, ez? Indar handiago dute bere bikotekide den Alexek, iraganean ezagutu zuen Ana Dianak, edo nolabait gero bere bizitzan edo Upategien etorkizunean zer ikusi handia izango duen Ebak. Nolakoa izan da pertsonaien eraikuntzaren prozesua? Eraikuntza bai pertsonaiena eta bai eleberriarena berarena etengabeko berreraikuntza izan da, ez? Eraikina hasieratik osatu banu bezala, baina etengabe berrikuntzak eragin banizkio bezala, eta pertsonaiak ere hala eraiki ditut. Hasieran perfilatuta nituenetik esentzian ez, baina amaierako zera horretan urrundu direnak. Etengabe historia eraiki dudan enean pertsonaiak ere aldatzen eta osatzen joan dira. Informazioa dosifikatzea da horrelako eleberri batean garrantzizkoa. Hasieratik zenuen erabakita honen historia honen antolamendua? Ez, gainera eraikitzen mota honetatik iesi ibili nintzen hasieran. 33 ezkile ere garai ezberdinetan eraikia zegoen, beraz aldendu nahi nuen euro burua hortik, zerbait berria sortu, baina ikusten nuen eleberriaren esentziatik urruntzen ari nintzela eta misterioa eraikitzeko eta misterioa dosifikatuz eta tantaz-tanta emateko modu egokiena eleberria zatituta eta garai ezberdinetan antolatuta egitea erosoago zitzaidala. Sekretuak daude argituko dituen norbaiten zain. Kasu honetan kostatu egin alzaizu dena kontatzeko grina bridatzea edo suspensea dosifikatze tempoarekin gozatu duzu gehien? Dosifikatze hori nik uste nahiko erraz atera zaidan zerbait izan dela. Idazte prozesua bera gogorragoa izan da, gehiago gozatu dut, aipatzen zenun dosifikatze horretan, eta informazioa pixkanaka emate horretan. Aipatu duzu idazketa gogorragoa izan dela, seguruenik badu zerikusia bigarren eleberria delako eta lehendabizikoaren arrakastaren gatik. Bai, nik uste hainbat gauza elkartu zirela horrez, batetik liburuaren zati handi bat konfinamenduan idatzi nuen, eta naiz eta denbora soberan izan, burua etzego egun behar zuen moduan, nik uste idazterako orduan. Bestetik, lehenengoaren itzala eta zama handia zen, lehenengoak 33 ezkilek arrakasta izan zuen hasieratik, bai irakurlen artean, gero pelikularen etorri zen, argitaratuta berehala, eta jendea bigarrengoaren eske eta zain zegoen, ez? Eta presio hori sumatzen nuen eta bat ibat nuen eure buruari egiten nion presio hori, ez? Eta horregatik ere nik uste dut zail egin zaidala beldur edo presio horrekin ia arrakasta hura lortuko zuen edo behintzat jendearentzako gustagarria izango ote zen.
irakurlea harrapatuta edukitzea gustatzen zaizula esan izan duzu, zentzu horretan amu desente ipini dituzu liburu honetan, eta horietako bat izan daiteke, edo jolastu duzu behintzat irakurlearen aurre iritziekin, gaizki ulertuekin, eta zergatik ez esan Itanoaren ezagutza urriarekin. Bai, bueno, batetik hori aipatzen zenun irakurlea engantzatzeko, edo bai, hori ba, azken batean liburaren egiturak berak eman du, eta esangabekoek edo lerro artean daudenek ere asko esaten dute, adibidez, ba, aipatzen zenun Itanoaren erabilera hori, ez? Ba, irakurle asko izan dira, gehienak ez esatearen, ba, protagonista bikotea, ba, bikote heterosexual bat zela pentsatu duenak. Hor, trampatxoak ere egin ditut, ez? Agian, ainoikoak ez diren, emakumeentzako ainoikoak ez diren izenak hautatuta, ba, Alex hori, ba, hasiera baten gehien onburuan gizonezkoa da, nahiz eta lehenengo esalditik emakumeak noka ari diren eleberrian, ez? Eta halako trampatxoak aurkitu daitezke eleberrian zehar, ba bueno, horre, Eba autoan hartzen dutenean, ba, bortxaketa batean agian ere pentsatu genezake, eta ez da alakori gertatzen, ez? Beraz, bai, agian jokatu dut irakurleak izan ditzakeen aurre iritziak, novela beltzean ere baditugun aurre iritziak pixkat horiek hartu eta desmontatzen ere ibili naiz, bai, irakurleari ba, trampatxoak edo bueno, azkenean ba, bere aurre iritziekin aurrez aurre jartzeko. Plazera eman dizu jakitean nola irakurleak erori garen zure trampa horietan? Ez da plazera, baina harritu nau nik buruan hain, lehenengo esalditik, esan bezala, hain argi neukana, ba hain argi ez ikustea irakurlearen gehiengoak. Bai, ez dakit plazera, bai, plazer txiki bat esango du agian, bai. Narrazioan erabili dituzun gaietan ikusten da dokumentazio lana egin duzula, Bianako sorginarena kasurako. Bai. Bianarekin gertatu zait, herriari buruz ikertu ala, sorpresa zoragarria gertzen joan naizela. Biana eta Margotako sorginkeria mundu hori izugarri gustatu zait. Gero, bueno, garai batean juduak bertan bizi izan zirenean, ba, zeuden kondairak ez da haien inguruan ere, nola horren odola eta bihotza eta jaten zituzten, eta bueno, halako bitxikeriak ere gustatu zait sartzea, ez? Dokumentazioa batetik herriari buruz, noski, ardogintzatik ere, ba, edan behar izan dut, bai ardogintzako prozesuez, ardoen ezaugarriez, dastaketak nolakoak diren, bueno, bai, dokumentazio lana badago atzean, bai. Hasieratik aurre ikusita zenuen historia aldatu eginda idatziala? Bai eta ez, hemen ere lehenengoaren itzala neukan eta lehenengoaren oroitzapena, han idazketa oso librea izan zen, nire lehenengo novela izanik ba, etorriala idatzi nuen, eskema konkretu bat gehiegi jarraitu gabe, eta agian naturaltasunean irabazi zuen horri eskerrez, baina antsietatea ere sortzen zidan liburu aurrera joan ala eta misteriozkoa eta beltza izan da, ba, bukaeran pieza guztiek enkajatuko ote zuten horrek, ez? Eta bigarrengoan argi neukan hasieratik gauzak lotuago nahi nituela. Beraz, eskema zurrunago bati jarraitu diot, baina esan bezala berrera ikuntza etengabea izan da, eta beti ere ba hori aldaketetarako margina utzita, ez? Eta nik uste askatasun hori beharrezko dudala idazterako orduan. Amaiera aurre ikusita zenuen edo aldatu egin duzu? Amaiera ere aldatu den gauzetako bat izan da, bai. Bai, bai. Amaiera ez dakit arrosagoa deitu, baina agian ez hain dramatikotan ere pentsatu nuen, baina nik uste eskatzen zuela alako amaiera bat, eleberri honek.